ezin dute bidaiak luzeak egin hegazkinen, pelikula ikusi ondoren zigarro bat erretzen. Zergaitik uste dut telepekoek astronautak direla, ilargian daudela. Datorren ostiralean betiko ikastolako LH bat eta LH biko umeek birritz borrotzen den marimototzekin dantzatuko dugu Kaldera Zubieta kiroldegian. Apirilaren hiruan betiko ikastolan gaur literario egin zen arratsaldeko 7:30etan 250 ikasketa. 16 irakasle elkartu ziren ikastolan lo egiteko. Ipuin kontalariak etorri ziren. Gero afaldu genuen pijama jantzi genuen eta bakoitza bere lozakuan bere ipuina irakurtzen egon zen. Apirilaren 2an bozketa egon zen betiko ikastolan bi papeleta erabili ziren bat, ipuinen irudiak bozkatzeko eta bestea ipuin politenak bozkatzeko. Apirilaren 28an aurreko patioan janpa bat egin dute txikien aurkion pasatzeko. Neurriekin arazo gutxiago edukitzea espero dugu. Tua cosa, numero A, ansaio A, escuendo ficción facile, sude. Orain behinat abesti bat egiko dugu. Kaixo baina. Kaixo,
Ordu denbora asko non naizeko begaztako asko. Ibaia, Milodia, Arraien Abia, Igartzeko errezeria. Nora bari, vuelta eta vuelta, eldu bezi. Beti urduri, loro, degunez, natu, degunez. Aita da baina ez gurea, ona da eta ez. Naizez beteta, buruan neuro gabakarra, bat baian nahi. Jarraitzeko Aimareko zortzi bat ipiniko dugu. Kaixo, ni Aimar naiz eta mugatze abestia ipiniko dugu oskoi abesten.
Ostean iragarkien ordua heldu zaigu. Joseba Betio ikastolako manteneko langilea da. Egungo ditxo. Zertan egiten duzula? Beretari ez da, gokietak, garbiketak, Eta zertan zaten zentzen duzula? egia, ea, zetaria, turia, cosa tipo de musculoso. Zenbat urte dituzu? Metro golitamaika. Ia hierro golitamaika. Zenbat urte dara matzazu garen egiten ikastolaria? Kurtso honetan, egiten dut, Gustuko duzu zuena? Nola portatzen dira unak zurekin? Nola portatzen diren unak zurekin? Mira, nirekin. Bueno, badago behatari, ez da? Gotera mundu, ez da? Ez? Non bizi zara? Areetan. Luze zizinen lan egiten. Benik zorretan? Dela horretan da, horretan bostu, Zein da zure gustoko musika? Behatari, rock, klasika, guztie. Noiz jaio zinen?